Eta zuek adibidez, irundarrak jute altzeate adibidez, lesakara, parranda, o beste puntxu bat eta ez. Ez, gu beti Iruñan ibiltzen gara. Iruñan dakazuen kristuakin nahiko, ez da? Bai, gainera txantrean bizi gara, eta txantrera auzo berezia da, baina eski Iruñatik 10 minutura dago. Orduan ez dugu beharrik beste toki batera. Falta guana, no? Beste no baita junta, nahiko kristo bakazue. Parranda asko dugu Iruñan, eta... Eta zuek, a ber, San Fermin garaian, zein de zuen gozaia? Gure gozaria normala da. Ajoarriro da famatuena. Baita zezen buztana edo deitzen zaiona. Baina gu arrautza frigituak eta... Eta txistorra eta eurra, no? Eta ardoa. Eta ardo pixkare, bai. Zorraz goizetik ja eurrian. Bai. Kaguen lamar. Eta hor hainbeste egun, ni juten hau, bai, baituzak. Astian behin. Eta gero bi egun kiston hiltzekin pasatzeiat. Zuek hor 7 egun parrandan ibilitako, ze bihotze erreuki berdeto, ze gorputzaldi. Lehenengo gu naparra gara. Eta naparra bakizu... Vale, barkabia. Horra garela, ez? Eta buru horrak batez ere. Baina bai, ez, gero noski deskatxatze duzula, ez? Garrantzitsuna da ohera goiz joatea. Batez ere, 6 eta 7 bakizu 7 ere beti gozaria egoten da. Eta batez ere garrantzitsuna da 6an goiz joatea. Ohera, no? Bai. Aunque parrandain arren, beti ohera sartu goiz, ezta? Osea... Hombre, bai, no ez zara kalean geldituko. Egunero goizeko 7 garteiten bai, geharra, ezta? Bai. Gero giriak eta dira hor jardinetan eta gehatzen dienak, Gu beti etxera txintxo. No? Hori da. Zauztarrak, bai, hor. Zauztarrak, baten bat igual, bai. Vale, haure, pikatuko jau, baina ez hau txiki ingo, la pusketa erra jarriko zizkio. Eta hau ingo jaunaek, guain, batzu jonekin bakalio hau pregitu, bale? Orduan, bota honean. Eskuakin o bandeja honekin? Eskuan sartzen bazai, gaurrea. Bai, sartuko, Nik urreatuko guain sartaia, bota honean. Japa. Eta iklena aipatu jaki txantreakoa izela, txantrean zer dek, ze berezitasun sekak? Pues ez dakit, azkenan da auzo bat, baina egia dan bizitza dela herri batekoa bezala, ez? Eta hori da berezi egiten duna, gero ere urte garai batzuetan, nahiko auzo borrokalaria edo izan duzen, gaur ja oso lasai dago dena, baina batez ere da nortasun hori herri bat bezalakoa dela, tangoak sentitzen gara txantreakoak, irundarrak ere, ze iruna gustatzen zaigu, baina batez ere txantreakoak. Donostin grosekoak bezala, no? Errekan bestaldian, eta ez gabini grosekoak, no? Bale, barkatu. Orduan, baina zuek esatezunen inungu aiz, esate irundarra o txantreakoa? Txantreakoa, eta gero, egon dira barrika da, eta holako jende famatua beti txantreakoak direla, esate dutena, eta horrek ere laguntzen du, besteak ere esaten dugula arro txantreakoa. Orduan hor ziok enbede hiriburuko herriko kasta nabarmentzeko, hori da, berezitasun asko. Vale, geho, a ber, Iruñan, zuek, hor arratzaldetan da zeitezue, zezen plaza jun, edo barraketan ibili, o... Bai, egun daude, batzuk forofoak dira zezenenak eta beti peinekin eta txaldero juten dira, ni ez, ni kuadrillakin eta beti egun bat joaten gara peinetara, eta bestela denetatik, egun batzutan deskansatuta piztinan, beste batzutan lan, eta beste batzutan, Iruñara igo, paseo bat eman, eta pote batzuk hartu, vamos. Azkenean San Ferminak nik uste duten gauzarik onena da, edo zein txokotan daukazula zerbait berezia, edo kontzertu bat, edo zerbait. Festak une oro, no? Hori da, eta azkenean igotzen zara, zerbait aurkitzen duzu, eta girotaz pixkat kontagiatzeko edo. Ados, horri zate potentziare bai, jotak abestizkien hauek, ez da? Bai, batez ere Nafarroako herri beran eta Iruñan ere, nire aitu mano-manoi asko gustatzen zitzaien jotak, ni txikitan... Osea, gehiago ja helduentzako bezala geldituek hau, ja gaztiak zerrapa aiteie, oseite. Gazteak jotetan eta ez dira asko ibiltzen gehiago reggaeton eta holakoetan. Baina bai, helduek behintzat, eta nire herri berri da, eta herri berrein kriston fama dute. Vale, ona. Gero ikuste jaten nian jotak horri alusinatzi jaten nahi, de repente, ze gauza esate izkien, esate, kauen sos, haukalian esan dagoen igual, zer gauza ezin deko, lakoik esan, ez da? Ez, kontu zibili barra hori. Baina hor jotan emateik dana balekuekela. Bai, gero ritmo beran botatze dute denek, baina egia da ez bari honak daudela. Eta Nafarroan, ezakit, Aragoin eta badiru ere fama dutela, baina Nafarroan batez ere esate dizute. Iruñan eta baina herri beran kriston fama dute.